Tresneria montatzea eta mantentzea ikasgaian, ikasleek ekipo informatikoak matxura izaten dutenean nola konpondu behar diren ikasten dute. Baita, ordenagailuen ezaugarriak hobetu nahi direnean nola egin behar den ere. Disko gorrandatzea, lan gehiago sartzea, ordenagailu baten atal guztiak aldatzea alegia. Software atletik ere gaitasun ezberdinak ikasten dituzte, partizoak egin, sistema eragileak instalatzea, hauek behar bezala ez dabiltzatenean, arazoak konpontzen, eta bat.